entzun jaunak iotzunez gure eskariak, eta sendotu hilen atete iztuaren zure semeak fedea, tere gure semea piztuko den itxaroten ere, gugan sendoagoa izan dadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko karrega bizi baita, gizaldi eta gizaldakotan. Amen. Apokalipsian urtetik. Nik, Joanek, ahotsa entzun nuen zerutik esaten. Idatz ezazu, zorionekoak aurrerantzean jaunarekin bat eginik hiltzen direnak. Bai, dio Espirituak, atseden hartuko dute beren nekeetatik. Lagun baitituzte beren agintza honak. Jaunak esana. Egin dezagun, jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, bedeinkatuazu aita, zerurren jauna, gauza hauek jakinsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari agertu bai dizkiozu. Bai, aita, ala izan duzu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inor semea ezagutzen aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nire uztarria, eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotzapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen arimentzako atsedena. Nire uztarria leuna baita, eta nire zama harina, jaunak esana. Gure mundu hontako bizitza, ibilbide baten antzekoa da. Askotan liturgian konparatzen da erromesaldi batekin. Garinoteko erromesak, oinez denbora luze xamar batean, leku batetik bestera joaten zirenak. Eta mundu hontan gauden bitartean jakina, mundu hontako gauzak garrantzi handikoa dira eta jakoiko nahi garrantzi handia eman dezaiogula bai bizitzari, bai mundu hontako errealitate guztiei. Baina jakinik gure helburua ez dagoela mundu honetan. Mundu honetan ez gara betiko inor betiko. Horregatik da, erromesaldi bat bezala, ibilbide bat bezala, badu hasiera bat, batzutan luzeagoa da, bestetan motxagoa, baina lehenero berandugo denoi bukatzen zaiguna. Horregatik, bizi giralarik, esan genezake, erromesak bezala, ibiltariak bezala, gure helmuga non dago garbi eduki behar dugu. Bizi girala ere, bide zuzenean ibili ahal izateko. Eta gure helburua Jesusek aipatzen digu,
jangoikoak egin gaitu, maite gaituelako eta zoriontasuna eman nahi digulako. Eta zoriontasun hori ez dugu ulertu behar modu individual batean, gugan bakarra pentsatuz, baizik eta modu sozial batean, gugan eta besteengan ere pentsatuz, justizia bilatuz, elkar lagunduz, elkar maitatuz. Eta Jesusek kristauei erakutsi digu gauzarik printzipalena kristauentzako karitatezko ekintzak direla, miserikordiazko obrak direla. Elkar maitatzea baino ekintzen bidez batez ere, premian dagoenari lagunduz, beharren bat daukenari gure eskuan badago nolabait ere halako laguntza eskainiz. Horregatik, bizitzako momentu zailenetan, gogorrenetan ezinbestekoa dugu solidaritatea. Saiatzea, sufritzen ari denetatik gertu egoten, gure gertutasun hori, gure laguntza hori nolabait ere eskaintzen. Eta heriotza dugu horietako bat. Horregatik heriotzean, hain gauza importantea da, gaur bezala hemen horrenbeste jende elkartzea, tereri azkenak gura egiteko, eta bere etxekoei, bere gertukoei nolabait ere maitasun hori, gertutasun hori eskaintzeko, demostratzeko presentziaren bidez, ez da modu bakarra, baina presentzia modu oso importantea da horretarako. Gaurkoan, bere despeditzen elkartu gara, bere ibilbide hortan, aiatu da mundu hontako ibilbidearen bukaera. Baina, baita ere, alde batetik, badakigu ez gerala materia hutsa, eta pentsatu behar dugu, ez dela dena heriotzaren bukatzen baden parte espiritual bat ere heriotzaren ondoren bizirik iragoena. Baina Jesusek transmititu nahi izan digu bizi honen ondoren badagoela beste bat. Eta han esperoan dugula egin gaituen jangoikoa, maite gaituen jangoikoa, errukitsua den jangoikoa, eta atsedena eta zoriontasuna eman nahi dizkigu jangoikoa. Hoixe da, gaurkoan eskatzen dioguna goiko jangoikoari tererentzako. Bere mundu hontako ibilbidea bukatu den honetan, berak egindako lan guztiak, familin, etxen, momentu onak, momentu zailak ere tokatu izan zaizkio denetatik, eta guk bihotzetik estimatzen diogu berak egindako lan guztiak, bere ejemplua, bere fedea, eta jangoiko onari eskatzen diogu eman dezaiola betiko saria, betiko atsedena, erabatako zoriontasuna, jakinik eta honekin bukatuko dut, gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin bukatzen, aldatu baizik. Horregatik, hartzain onari eskatzen diogu bere ardian goiko zeruan ardezala, berak, terek, handik gure alde egin dezala. Amen.
suak bat egin daitzala. Gogoan izan jauna guztian zabaldurik dagoen zure egiza, eramazen gaitasun osoa, Francisco gure eta santuareko, Francisco gure hartzailezi, eta elizkizot guztiekin bat. Gogoan izan jauna biztiko txarropenean, joan dira gure eskubiak, ere, eta gure elkartzailezi, aretsatzen behorpen ere argitu. Errok izakitzeko arren, guztio betiko bizitza egitxe dezagun. Agoikoaren amatzen doa zuareko, zena Jose Santuareko, apostolu santueko, San Mikelekin, eta gizarte guztietan, zure adizute izan duen santueko, hain batean berreza izan da. Jesucristo zure semearen bitartez. Hona hemen Jaungoikoaren bildotxoa munduko bekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren belarrituak.
aurrenekoan Maite zen, gero Tere zen, Ama eta azkenik Amona. Bueno, egi esan, netzat kristun ama izan da, eta nire esan dintzate kristun ama izan da, eta nire atintzat kristun emaztea. Eta egi esan asko disfrutatu du, asko erakutsi dio. Eta bai, azkeneko hilabete hau oso gorra izan du da, eta bai, asko ikasi du berean, eta bere maitasun izan du izugarria. Ez dakit, hoi biziko dudenak gen gurasoekin, eta baina nik nire adierazi behar dauket, oso mini izan du da. Eta izan du die bakazio batzuk, baina oso bardengoak. Eta egia esan, posak ere izan du da, kanpeun bat izan du da, ze asko aguantatu do, eukidu momentu txarrak, eta egia esan, azkeneko txampa hau, azkeneko aste hau, agur bat izan du berakin eta kriston pila disfrutatu du. Eta egia esan, ez dakit, ezin dut gehiago esan beregatik, ama bat denatzat ama da, eta ez dakit, bihotzen ukiko du beti. Eta gero bestaldetik, ez dakit, eskerrik asko dena etorrizaten guziek, urrutitik etorrizaten guziei, eta, bueno, doluminik guzik bialditu zuenak, eta beti hain ondaren bizateanak, eta interes hori eta guri pixka launtzeko onduzatean nahi, egia esan asko bete dira, asko bete dira. Bueno, en castellano quiero dar las gracias, quiero decir que la madre ha sido lo que ha sido, nos ha llenado mucho, el último mes ha sido un poquito crítico, pero sí que lo hemos vivido muy saboreado y hemos exprimido mucho lo de la madre. Y la última semana, pues bueno, ha sido lo más bonito porque se nos ha pagado en casa y hemos disfrutado mucho. Y sin más, que muchas gracias a todos los que habéis venido de tan lejos y los que nos habéis estado apoyando todos estos días y sin más, muchas gracias. Vale. Eta, orain,